Primeram, bebi. 57, migrazioaren eragina ekonomian. Migrazioaren inguruko datu ugari jaso ditugu egunotan, eta datu ekonomikoekin zatozkigu. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Migratzaileei loturiko datu ekonomiko bat ekarri diguzu, eta datu horren arabera, gizarte asegurantzan izena emandako etorkinak inoizko gehien dira. Bai, horrela da. Eta horrek gaur egun etorkinen aurka mahai gainean dagoen diskurtso faltsuarekin harreman zuzena dauka. Izan ere, diskurtso bortitz hori defendatzen dutenen pentsioak nork ordainduko ditu? Eurek? Euren seme-alabek? Agian batzuek izango dituzte bospasei seme-alaba. Baina gehienek ez dauzkate. Beraz, etorkizunera begira badago hemen puntu garrantzitsu bat. Gure sistema mantentzeko behargin berriak behar ditugu. Eta behargin berriak dauzkagu. Eta gizarte asegurantzan inoiz baino etorkin gehiago dago. Kotizatzen, kontratu legalekin lan egiten inoiz baino etorkin gehiago dago. Horrek mito bat apurtzen du. Bai, eta ikuspegi ekonomiko zorrotz batetik ikusita, horrek ez dauka kontrargudiorik, hau da. Kanpokoek etorri behar dute, bertakoak aski ezpadira itxulapikoan dirua jartzeko. Baina, kanpokoei etortzeko trabak jartzen bazaizkie, eta mugak isten baditugu... Hor dago koska. Eta bertakoekin soilik osatzen badugu sistemak porrot egiten du, ez delako ekonomikoki bideragarria. Gainera, etortzen direnen perfila ikusita, batez ere Errumaniatik, Marokotik etortzen dira. Aniztasuna dago eta Europar Batasunetik kanpokoak dira gehienak. Bai, hala da. Eta ona gaur jakinarazi den beste datu bat. Turkiako herri baten barne produktu gordinaren 130% hazkundea azken 2 urteetan, Siriako errefuxiatuei esker. Errefuxiatu horiek, kanpamenduetan edo kale gorrian egon ezean, etxeetan daude, lanean daude, eta ekonomia sortzen dute. Eta denon mesederako da. Bai, beraz, honekin 2 gauza egin ditzakegu. Beste alde batera begiratu, mugak ipini eta Mediterraneoan itotzen utzi, edo modu inteligente batean kudeatu. Lehenengo eta behin giza eskubideen aldekoak garelako, baina baita ere logika ekonomiko bat daukalako.